Ni Maialen López de la Calle lekona naiz, eta Eluiarren hasi nintzen 2007an, hizkuntza teknologietan ikertzeko beka batekin. Eta gaur egun, orain NLPen jarraitzen dut, hizkuntza naturalaren prozesamenduko hainbat alorretan ikertzen. Orain gutxi aurkeztu dut nire tesia. Helburu nagusia izan da, proposatzea metodologia automatiko bat, sortzeko predikatuei buruzko informazioa deskribatzen dauen baliabide lexikal berri bat. Gertaera horretan parte hartzen dauen parte hartzaileak identifikatzen, euran rol semantikoekin. Hola, ulertu aldu, nork inxauen zer zeini, zergatik noiz, eta abar, hori esaldia, azkenian semantikoki ulertzeko maila horretan, baliabide honek iken hobe predikatuen informazioa karakterizau eta hizkuntza naturalaren prozesamenduko tasa jakin batzuk erabiltzen daue informazioa guztia maila horretan ulertzeko testua. Gaur egon jarraitzen dut hizkuntza naturalaren prozesamenduko alor honetan ikertzen. Gehixau zentratzen naiz chatbot teknologia garatzen, baliabide urriko egoera eroestena tokietarako. Mota desberdinetako chatbotak ero laguntzaile virtualak dauz, webgunetan eta agertzen dian laguntzaile virtual horrek, horrizkina baten klikin da aldosuna eurakin elkarrizketa natural bat auki eta laguntzen dutzuenak eraiketa hori modu erosuan burutzen. Sare neuronaletan oinarritzen dian hizkuntza ereduak erabiltzen daue eta entrenatu behar izaten dira adibide askokin, ikasteko atasa zehatzau. Eta adibide honek esku sortzea eta gainea domeinuz domeinu gainea adibide berrixak sortu behar izango zian, eskusiki hau lan hau kostosua da. Orduan azkenengo gure ikerketak helburu auki daue modu automatikoan bide desberdinak, hurbilpen desberdinak lantzen, dataset honek sortzeko. Neri igual gehixen guztak izaten da nire lanatik da euskera euskerantzat garatu alizatea baika maila altuko albada esan teknologia bebai. Saiatzia, hizkuntza eredu handi honek erabiltzen dauen teknologia asko dabil garatzen, baina beti beste hizkuntza batzuk aurretik joaten dira, beti ingelesa eta jakikia gu bentsat lanin gabitzela euskera bestiakin parian bentsat hortxe gertu eoteko bentsat etorkizun baten, niri asko posten dozten gauza bada.